sexu identitatea ez da hankartean dagoen zerbait, sexu identitatea da autokontzientzia bat, da mutila naizela edo gizona naizela jakite bat. Jaiotzean sexua esleitu egiten dela eta pentsatu beharko genukena da jaiotzaren momentuan iragarri egin dezakegula sexua eta probabilitate handiarekin zakila eta barrabilak izan da mutila izango da, baina batzuetan ez. Ez da mutil bat neska izan nahi duena, da neska bat nahi duena onartua izatea neska bezala. Zer gertatzen da, jaiotzian mutiltzat hartu baldin bada hitz egiten hasten danean, esaten duena da ni ez naiz mutil, ni neska naiz. Beste batzuetan esaten da, erabiltzen da espresio bat dela, gorputz okerrean jaiotako umeak, nik nire buruari galdetzen diot nola izan daiteke okerra norberaren gorputza. Ez ote da okerra izango besteon begirada. Eta begirada aldatzea ez da erreza. Nik ikusten nuenean mutil bat, orain neska bat ikustea, dauzka bere zailtasuna gure burua zentzunetan inertzia oso handia duelako. Askotan transexualitateari buruz hitz egiten denean, burura jendeari etortzen zaio nolabaiteko kasilla bat ez, transexualak, ezaugarri batzuk esleitu egiten zaizkionak eta nolako bizitza marginalak eta zailtasunak. Hemen transexualitateari buruz hitz egiten dugunean kasilla hori hautsi egiten da. Kasilla hori puskatu nahian gainera, uste dut askoz ulergarriagoa egiten dela hitz egitea edo esatea zakila duten neskak edo bulba duten mutilak. Orain arte hau pentsa ezina zen eta egiten zena zen ukatzea. Noski, hau ulertu ahal izateko ulertu behar da, gizon eta emakumei buruz pentsatzean dimorfismotik edo pentsatzen da gaur egungo gizartean, hau da gizonak dira maskulinoak eta soilik maskulinoak, eta emakumeak dira femeninoak eta soilik femeninoak, eta hau ez da egia. Transexualitate egoeran dauden haurrek lehenengo traba da inguruak onartzea bere sexua. Jaiotzean esleitu egin zaio zu mutila zara eta mutila izango zara betirako. Hitz egiten hasten danean ume honek esaten badu ni ez naiz mutila, ni neska naiz, askotan hau ukatu egiten zaio. Eta esaten zaiena hain zuzen da ez zuk ezin duzu neska izan, zu mutila zara zakila duzulako. Eta ez gara konturatzen gainera traba honek duen indarra edo haur hauei sortzen dien ezinegona, ezin bizitzea ni naizena bezala, eramaten nau ezin bizitzera. Ukatu egiten zaionean neska bati neska izatea, nolabait bere izaera, bere identitatea ukatzen ari gara, eta sexu identitatearen inguruan gainera eraikitzen da pertsonalitate guztia. Orduan ukatu egiten dugunean zer den, ukatu egiten diogu bizitza. Hau familian gertatzen da, familian eta inguruan ukatu egiten zaionean zer den. Gure helburua da batetik transexualitate egoeran dauden umeen familien artean osatzea elkar laguntzako sare bat, eta bestetik noski errealitate honen inguruan bisibilizazioa egitea. Badira umeak beraien familiek ezin dutena ulertu zer gertatzen ari da, orduan guk nahi dugu honen inguruan ezagutza zabaldu, mezu hau etxe guztietara iristeko. Eta bestetik elkarte bezala beste helburua da gizarte mailan egin behar diren lorpenak edo burrukak egiteko. Agiri ofizialen kasu, nan eta bestelako agiri ofizialetan sexu aipamenak jasotzen dira. Eta honek oso egoera deserosoak sortu ditzazke. Familia batzuk doaz hegazkin bat hartzera bere alabarekin, erakusten dute karneta eta han dagoenak esaten barkatu, baina neska bat ekartzen duzue ona eta karnetan jartzen du mutila dela.
Orduan, horrelako kasuetan, familia sartu behar da haur horren edo gazte horren kontu intimoi buruz hitz egitera, noski intimidaderako eskubidea guztiz urratzen. Orduan hau izan daiteke aurkitzen dugun oztopo bat. Lehenengo galdera guregana jende hurbiltzen denean da, aizu, beira, ikusi dugu telebistan erreportai bat, edo irakurri dugu ez dakit nun, entzun dugu, eta ez dakigu etxean daukaguna honekin zerikusia duen. Orain arte ez genuen ulertzen segertatzen ari dan, alaba bat genuela uste genuen, eta gure alabak esaten digu ezetz. Ez dala neska bat, dala mutil, eta orduan ez dugu ulertzen, eta hau izan daiteke. Guk akonpainatzen ditugu familiak, beraien seme-alabei begiratzeko, entzuteko, haurrak akonpainatu nahi baldin baditugu, haurrei begiratu, haurrei entzun, eta ez zukatu beraiek adierazten dutena. Segertatzen da, askotan inungo borondate txarri gabe umeari zuzendu egiten diogula, eta esaten digu ez, zuk ezin duzu neska bat izan, begira, sakila daukazu, eta orduan mutila zara. Gainera gizartean diskurso guztiak berdina esaten dute. Honekin lortzen duguna da, haur hauek ezin bere burua esplikatzea, momentu batean ezin jakitea oso ongi. Beraiek direna. Batzuetan haur hauek esaten dute nik neska izan nahiko nuke. Benetan beraiek esan nahi dutena da ni neska naiz. Nahiko nukena da besteek onartzea ni naizen bezala. Gian behar dutena da beraien errealitatea pentsagarri egiteko, haiei iristea ere informazio hau. Momentu honetan ezin bere burua esplikatu dauden momentu hauetan, hau entzuten baldin badute ume hauek, beraientzat hau honek aukera ematen die esateko, hori da ni naizena. Momentu batean laguntza beharko dute haur hauek ere transitoa egiteko. Eta batzutan helduen mundutik beharko dute babesa. Gu aurkitzen ari garena gaur egun irakasleak ez daudela prestatuta, baina bai aurkitzen ari garena da borondate oso on bat eta erreztasun handia honetan prestatzeko, hau ulertzeko eta gainera oso jarrera honean jartzeko, hau akonpainatzeko. Irakasleok, hezitzaileok esaten digutena, guk nahi duguna da haurrak hazten joatea, garatzen joatea, ahalik eta modurik gozoenean, politenean. Orain arte mutil bezala tratatzen baldin bazan eskolan haur hau, familiak argi ikusten duenean ez dela mutil bat, neska bat dela, eskolan ere hau argi ikustea. Kasu batzuetan haur hauek izena aldatu nahi izaten dute. Garrantzitsua da eskolan izen horrekin tratatzea eta eskolan efektu guztietara neska bat baldin bada neska bezala tratatzea. Hemen sortzen dira egoera konkretu batzuk izaten direla adibidez komunak edo aldagelen erabilerak. Neska bat baldin bada, nesken komunetara joango da, mutila baldin bada, mutilen komunetara. Polikiroldegira egiten baldin bada irtera igerilekura eta nesken aldageletara sartuko da, berak nahiko duelako neskekin sartzea beste edozein neska bezala. Galdera hau egiten digute batzutan irakasleek ez, eta baina guk eta beste ikasleek kostatuko zaigu ez, bera dena ikustea, kostatuko zaizue orain hasieran. Hemendik 5 urtetara kostatuko zaizue kontrakoa. Hau da, neska da, hemendik 5 urtetara hain argi ukiko duzue denak neska badala eta hain argi izango da zuen egunerokotasunean neska badala, momentu batean pentsatzea mutil bezala ikustea kostatuko zaizue. Batetik errealitate hau onartzea gizarte mailan, eta orduan zirkulazioan egotea edo diskursoetan egotea errealitate hau, benetazko errealitatea ulertzen duen diskurso bat, hau da, gizon eta emakumeok denok dauzkagu ezaugarri maskulinoak eta femeninoak, eta aniztasun horretan badaude ere zakila duten neskak eta badaude ere vulba duten mutilak. Administrazioek onartzea
errealitate hau eta errestasunak jartzea, edo oztopoak ez jartzea, sexu aipamenak, erregistroetan dauden sexu aipamen oker horiek zuzentzeko. Errespetatzea, pertsonak errespetatzea, gizon eta emakumeak errespetatzea, neskak eta mutilak bakoitza dan bezala izan da, bakoitzaren ezaugarriekin errespetatzea. Eta horretarako, noski, guretzat oso importantea dena da ezagutza zabaltzea. Zentzuzkoena dana da gainera, ez aurrak dira eta zer nahi dugu zoriontsuak izatea. Eta nola izango dira zoriontsu, ukatu egiten baldin badiogu zer diren eta egunero negarrez ari baldin badaude. Orduan, usten diezunean beraiek direna izaten eta ikusten duzunean orduan lasai bizi direla, zer gehiago dago esateko. Onartu bera den bezala, eta baldin baduzu edo nahi baldin baduzu maitatu ezazu. Ze zure txikia, zure haurrak behar duena da bera den bezala onartua izatea eta errespetatua eta maitatua izatea.